Bideo honetan 20. orrialdeko 6. ariketa egingo dugu. A apartadoan biderketa bat daukagu. Bi modutara egin daikegu, bai erroen propietateak erabiliz edo bai berreketen propietateak erabiliz. Lehenengo egingo dugu berreketa lez. Beraz, bihurtzen dugu erro bakoitza berreketa. Bi ber erena, bider bi ber bat bostena. Kasu honetan, berrekizunak bardinak direnez, egin daikegu berretzaileen arteko batuketa. Erena, gehi, bat bosten kontuz honetan, bai? Askotan, ez dugu idazten eragiketa hau batuketarena eta biderkatzen dugu, bai? Kontuz. Bale, zatikien arteko batuketa egiterakoan, izendatzaile komuna. 3 eta 5 artean, 15. 15 ati 3 bost eta 15 ati 5 3. Beraz, daukaguna da, 2 ber 8 15. Eta orain, erroa bihurtzen dugu. Izendatzailea errotzailera pasatzen da, 15 erro 2 ber 8. Bale, erro bezala, erroen propietateak erabiliz. Badakigu biderketak egiterakoan, erroen biderketak egiterakoan, errotzaileak bardinak esan behar direla. Kasu honetan desberdinak direnez, errotzaile komuna ipini behar dugu. Errotzaile komuna. Eta errotzaile komuna zer da? Errotzaileen arteko MKTA. 3 eta 5 arteko MKTA 15 da. Beraz, errotzaileak 15 izango dira. Beraz, 15 eta 15. Orain, 15 ati 3 bost, beraz, 2 ber bost, eta 15 ati 5, 3, beraz, 2 ber 3. Badakigu biderketak egiten dugu zanean errotzailak berdinak izan behar dira. Badaukaguz, beraz, orain biderkatzen dugu errokizunak. 2 ber bost, bider 2 ber 3. Eta izango da, 15 erro 2 ber 8. Lehen atera dugun emaitza berbera. Egin dugun apartado honetan, berdin jakun bai berreketaren bitartez egitea edo erroen propietateak erabiliz kalkulatzea. Bigarren ariketa honetan, nik uste dut errezagoa dela erroen bitartez egitea. Ze azkenean errokizunak desberdinak dira. Bai? Lehenengoan, errokizunak berdinak ziren, beraz, erabiltzen genduzan berreketen propietateak eta berrekizun berdineko berreketak erabiliz errezazan berretzaileen arteko batuketa egitea. Bai? Oraingo honetan egingo dugu erroen propietateen bitartez. Beraz, zer jakin behar dugu erroen biderketetan? Errotzaileak bardinak esan behar direla. Errotzaileak. Kasu honetan desberdinak direnez, bilatuko dugu errotzaile komuna. Zein da 3 eta 6 arteko errotzaile komuna? 6. Beraz, 2etan ipiniko dugu errotzailea 6. Erro baliokideak bilatuko dugu. Bale, orduen lehenengoa. Biderkatu dugu errotzailea 2, 6 ati 3, 2. Beraz, errokizuna berretzen dugu 2. Bigarrena berdin geratu denez, 3. Beraz, kasu honetan, daukaguna da 6 erro, 6 karratu, 3. Orain nahi izan ezkero, egin daikeguna da faktorizatu errokizuna, beraz 6 da 2 bider 3, beraz daukagu 2 ber 2, 3 ber 2, bider 3. Orain, daukagu 2 karratu eta 3 ber 3. Eta horrela utzi daikegu. Eta ze apartaduan, laburtu esaten dau, hemen egin daikeguna da simplifikatu. Orduen, aztertzen badoguz berretzaileak eta errotzailea, zatitu aldoguz o simplifikatu aldoguz zati birekin. Beraz, erro baliokidea, zati bi eginez, errotzaile izango zen, 5 erro, a ber 2, b ber 3.